Eta proiektu bakoitza ikasin barrezu idazte, osea, berdin duz emat esperientzia daukazu. Osea, ez dela tornilloak itea, ez dela gauza, nilak ideoiak idazten badakit. Bai, baina beti daukazu duda hori, hau jakingo dut egiten, hau jakingo dut, eta gero azkenean egiten duzu, baina hurrengoan, berriz zalantza, bai, berriz dago. Ostra, baina, katzati, proiektua beste bada, desberdina da, beste behar batzu dauzka, edo beste, edo ez balin bauzka, agian zuzea zalantzera ezki, ez dui kontando lo mismo, otra vez, modu berberean, edo ez da, orduan ere, zu jartzen dituzu erronka desberdinak, gauza berdina ez egiteko. Baina, ere dutzen zait beharrezkoa dela, zalantza hori, paralizantea ez dan bitartean, ez zait txarra eduitzen, ba, bueno, zalantza egitea, zeukitzea gauzak beti argi. Pun.